Ze behar klase egin behar izaten zendunan etxean? Doncella de la señorita. Uniforme eta María Rosario, neure edadeko esan. Zer klase? Etxeko birrak. Etxeko birrak kalera. Bai. Are jantzizek eta... Bai, eta gero berari atendidu, berak diarra ikusten dien, da bere kuartu eta bere soilekuek eta bere gauzak. Bai. Beri bakarrik. Bai. Ara bakarrik. Bai. Oin etxe guztize, beste, zetan, señora Marquezien donzelliek eta neu. Nilon hartien etxe guztize, egunero. Paso. Da gero bakutxaberak durak, nik señorik ina, señorik ina, da usaban abe, botile gonzan usabantzako be, da kozineri de gonzan, eta kozinerien urrengo epintxie bai, da... Hemengo gentia, ez? Bolibarko.